Arratsaldeon. Zema gauze, berdea da more berrian, liburuan. Bai, saiatu gara bintzat, alik eta eduki interesgarri nabiltzen liburuan. Ertz asko Bizkaiko goitzetako grebalarian testigantzak bildu dira. Hau, atzera egingo dugu apurtxuet, 2016 urtien zalaparta izan zen, emakume batzuk ikusten genituen esate baterako Bilboko Narriaga horrien eta berdez jantzita bai, eta zeskatzen zuten, eta zer zen hori guztia? Bai, ze eskatzen zuten. Beno, esan dezakegu, agian teknikoki ez da, 5. hitzarmena sinatu nahi zuten, eta lanbaldintza hobeak eskatzen zituzten, baina azkenean greba hau hori baina askoz gehiago bihurtu da. Azkenean esaten duguna da, langile borroka hau greba feminista bat izan dela, ez? Borroka feminista bat izan dela. Eta ez dakit nola esan zorionez edo tamalez, asko irauntzuen grebak, eta ezaugarri horiek danak oso ondo ikusteko aukera izan dugu. Asko, 378 egun egon behar da, 378 egun azkenin eurek euren eskubideak zirela erreibindikatzen eta defendatzen. Esaten du liburuak, argiako kazetaria zara, honintza, eta argiaren babesarekin ateratako liburua da, mendeurrenien gauza asko eskaintzen ari zarete, bestak beste eskuartan daukadan liburu hau. Azken hamarkadetan Euskal Herrian egin den grebarik ospetsuenetakoaren protagonistak aurkituko dituzu liburu honetan 2016an hasita, urte eta erdiz Bizkaiko zaharren egoitzetako langileek kaleak hartu zituzten. Emakumeak izango dira, gehienak? Bai, hori da kontua, horregatik esaten dugu greba feminista, ez da? Ezaugarri bat hori da. Gutxi gora bera esango dugu 95% emakumeak direla, eta biak batera doaz, ez da? Sektore feminizatua da eta prekarizatua. Eta gero, detaile importante bada, zaintzara dedikatzen direla. Zaintza lanak egiten dituzte. Hitzarrunta erabiltzen duguna da zaintzaileak direla, beraiek badute lanbide baten izen ofiziozko bat, eta da gerokultoreak dira beraiek. Zaharrak zaintzera dedikatzen dira. Orduan, kasu honetan hori oso elementu importantea da, ze ez sektore honetan bakarri, baizik eta zaintzara dedikatzen diren beste sektoreetan, emakumeek nabarmen nozitzen dutena da, zaintzak ez duela baliorik. Eta zaintzaren nauzia jartzen dute mai gainien, gizarteratzen dute, hori da. Eta iruditzen zait inspirazioa izan daitekela, bat, zaintza gizarteratzen. Borroka eginda, gauzak lortu daitezkela, beste hori erakusten be bai. Azkenien emakumeek gidatutako eta egindako, azkenien hau feminismoarentzat be sekulako inspirazio iturri bihurtzen dabe bai, greba feminista bat. Bai, hori da esan dugu, ezta? Emakumeak direlako. Klaseaz gain. Zaintzara dedikatzen direlako eta aldutze prozesu ikaragarri potentea eman zelako. Bai individualak, grebalarietan, eta kolektiboa ere bai. Individualak agian greba garaian, ezta? Luze izan zenez, denbora eman ziren batzuei, denak ez, esan dezagun edo gazteak zirelako, lanean hasi berriak, beldurrez josiak, edo helduak, baina bizitzako esparru gehienetan ez zutenak, beldur hori eraman zutenak, eta beti isilik egon zirenak, atera ziren, eta aukera izan zuten, poliki-poliki denboran, ahalduntzeko, indar hartzeko, ulertzeko zer gertatzen ari zitzaien, zergatik diren prekario, eta izan zuten, esango dugu beste langile eskarmentu handiko beste langileen babesa, ez? Bai langile borrokatan eta kontzientzia feminista handiko langile asko zeudelako beraien artean. Irantzu Barela kazetariak egin dizu hitzaurrea, eta gero zu saiatu zara testuinguruan jartzen, hau ez delako momentuan gertatzen den gertakari puntual bat, 8 elkarrizketa, 8 emakume ikusiko ditugu, euren testigantzak ikusiko ditugu, jende gehiago elkarrizketatu duzu, eta saiatu zara testuinguruan jartzen be bai, horrelako testuinguru kronologiko bat egiten da aurretik. Bai, nik ere ulertu behar nuen, nola esaten da, hau etzela txampinoi bat izan, ez? Alertzen da greba bat, eta kasualidadez luzea da, eta kasualidadez 185 emakumea dira, eta hemen dago hau. 1980ko hamarkadaraino atzera egiten dut, eta lehenengo hitzarmenetik 5. errepaso bat, ikusteko nola dagoen sindikatu baten apustua, kasu honetan ELAren apustua sektore hori egituratzeko eta indartzeko, eta gero nik ikusi dut nola dagoen
emakume hauen azte prozesu bat, gaur egun ahalduntzea esaten dena, ez? Nola doazen ikasten, ulertzen, zer gertatzen zaien, eta nola babesten duten elkar. Eta azkenean, adibidez, oso garbi ikusten da ordezkari sindikalen kasuan. Nik elkarrizketatu ditudan ordezkari sindikal batzuk urtea daramatzate lanean. Eta hor ikusten da, diskursoa landuta, eta hasieran ez bezala, ardurak eta erabakiak ordezkari sindikal emakumeek hartzen dituzte gaur egun, hasieran etzen ala gertatzen. Iruditzen zait, langileen borroka, ez dela beti izan emakume langileen borroka bez, baina emakume langileen borroka beti langileen borroka izango dela? Bai, baina askotan ez ditugu, ez? Hor badu, esan nahi dut, argazki beste bat izan da, ez? Argazki izan da langile borroka gizonekin lotu dugu, ez? Eta kalean ikusi duguna manifestazioetan edo dena delakoan gizona izan da. Horrek ez du izan nahi emakumeek ez duten borrokarik egin, noski baietz. Baina agian horrelako irudi potenteak ez ditugu asko edo batzuk ez ditugu gogoratzen, eta hemen elementu horiek denak bat egin dute, denboran luzatu da, ia 2000 inguru emakume ziren kalean, eta orduan, eta lortu dute sozializatzea eta edabidetara iristea. Orduan, nik esango nuke Bizkaitik ateratzea lortu dula gatazka honek, eta argazkian ikusi duguna da emakumeak borrokan, ez? Nortzuk sartu dituzu liburuan, esan dugu batez bez 8 protagonista, hitzaurrak eta testu inguruak eta gero, nortzuk dira eta orokorrien ze kontatzen dute, honintza iruditzen zait zeuek kazetari moduan momentu batzotan eta iragarri duzu, aurkezpenin eta unkitu zinela bebai, bestelako ikuspuntu bat ez da, guretzat bebai, ez da? Bai, enekien egia esan zer espero. Ez nekien, elkarrizketak izango ziren, ez dakit nola esan, edo oso gogorrak eta negarre egiteko gogoa izango zuten, ustutzeko, edo oso haserre egongo ziren, edo ez nekien zer espero behar nuen. Eta ikusi nuena zen, temple handiz, patxada handiz, kontatzen dutela, kontatzeko daukatena, eta denetarik da, gauza pozgarriak, esan dugu, garaipen bati buruz ari gara, baina laneko nekeak, ezinak, gauza asko dauzkate kontatzeko. Baina, esango dut beti irripar batekin. Irripar batekin oso konbentzituta daudelako zer egiten ari diren eta zer kontatu nahi duten. Eta egia da, baita ere somatzen nuela kontatzeko gogoa bat zeukatela. Norbaiteke adierazi zidan, desiatzen nengoen, norbaitekin lasa egon eta hau dena kontatzeko, ez da, hori ere entzun dut elkarrizketetan bai. Ezinbestekoa da, eta pentsatzen abil, edozein lanetan duintasunez lan egitea, ez da? Bai, eta... Kanpora begira, ispiluan, segurazki gure lanak askoz duintasun gehiago izango du gizartean zaintza lanetara, era prekario baten dedikatzen den emakume baten lanak baino. Bai, justu hori esaten zidan ordezkari sindikal batek, ez da? 5. hitzarmenean lortu behar dugu sinestea edo erakustea duintasunez egingo dugula lan hemendik aurrera. Niri ikaragarria iruditzen zait, ez? Hori horrela esatea. Baina horrela esaten dute. Eta gainera horrekin lotuta gauza bat. Hauek esaten dutena da, guk duintasunez egiten badugu lan, egoitzetako egoiliarrak, alegia zaharrak, duintasunez biziko dira egoitzetan. Alegia, lotura zuzena egitea. Ez da langile batzuk lan baldintzak lortu nahian dabiltza eta kito. Esaten ari direna da, gu zaintza lanetan ari gara. Orduan zuek ikusi, gu ari gara zaintzen aitona amonak, eta agian biharzu zaintuko zaitut, ez da? Orduan, esan ez bezala, bai, lan gatazka bati buruz ari gara, baina gizarte ereduari buruz ari gara. Ezinbesteko euskarri etorkizuneko gizarteari begira, noski, lan hau. Esan dugu duintasuna, emakume hauek batez ere ikusita, ausartak esango nuke, 378 egun, ian hor dagoen greban 378 egun, zeren eredu izan dira. Liburua egin eta gero, azken puntua jarrita, honintza, bake hori hartzen danien, bueltakaste ideia, ibilida zeren eredua izan dira. Zeren eredu nik uste dut hori dela, ez? Ausardia, eta hori Irantzu Barelak esaten zuen, ez? Ikustea emakume batzuk prest daudela asko galtzeko, ze horrelako prozesuetan galdu egiten da, prest daude asko galtzeko, denok
Alegia, emakumeok hainbeste galdu ez dezagun, ez? Horrelako zerbait esaten du Irantzuk sarreran, eta hori asko gustatu zaite. Egia da baita ere, ez duzu espero horrelako greba batean sartuko zarenik. Beraiek aitortzen zidaten, uste izan bagenu hain luze iraungo zuela, baina gero ez zegoen atzera bueltarik. Eta ikaragarrizko elkartasuna lortu zuten. Orduan, egun batean bat erortzen bazen, beraiek kontatzen zuten nola babesten zuten eta nola heltzen zioten, ez? Eta berriro aurrera, eta aurrera, sinistu, eta azkenean ikusi genuen, iritsi zen. Gero esan duguna, inspirazio iturri. Horren beste gatazkaren aurrien gauzela ematen du. Esate baterako osasun publikoan orain, hezkuntzan orain, zenbat greba, zenbat azkenien erakunde publikoen tentazioa bada privatizatzera bideratzie sektore asko izan dira, eredu horretan bebai emakume hauek. Bai, hauek bi jomuga aipatzen zituzten, ez? Beti noski enpresak, patronala daukazu aurrean, baina bestea kasu honetan Bizkaiko Foru Aldundia, ez? Beraiek hori da ez duten ulertzen, ez? Nola liteke privatizazioko joera hori hartzea horrelako gai batean, ez? Lehentasunezkoa izan behar duenean zaintza, eta privatizazio prozesu horretan, bueno, pixka bat, langileen eskubideak, lan baldintzak, hor despistatzen dira, ez? Eta esaten dutena da, gu bai, baina gu esaten ari garena da, zerbitzu publikoa izan behar duena, horrela kudeatzen utzi behar dugu, horregatik jo zuten ate hau, ez? Naiz eta gero erantzunik ez zuten izan, ezta? Ertze asko, apurtxuet denpora faltan geratu gara, ertze asko dituen liburuan non eskuratu daiteke? Nagusiki interneten argiako webgunean, argia.eusen noski, eta betiko liburu dendetan ere, ez dut esango denetan, baina askotan aurkitu daiteke liburua bai. Irakurte erraza, azkenien emakume hauen testigantzetan sartu, eta klik egiten digulako esaldiren batek edo bestek, eta ideiaren batek edo bestek, seguru baietz. Honintza eskerrik asko etortziarren? Zuei eskarrak.